Bizkaiko txistulari taldeak bere 50. urteurrenean Lizarriturri izen hartu zuen eta aurten ekainean hain justu Lizarriturrik 75 urte bete ditu. Beste urtemoga bat ere hartuko dugu gogoan. Urretxu dantza taldea lehen aldiz kaleratu zenekoa. 1971-eko San Juan egunez izan zen.
izan zirenei emateko. Dagoenez, gure artean ez ditugunez, beraien senitartekoei esan diegugu etortzeko. Eta hementxe dira Isidro Azkarateren, Juan Jose Arozenaren eta Tomas Salabaren senitartekoak. Torri mesedez. Esan bezala, oroigarri bat prestatu dute urretxu dantza taldekoek, eta Isidro Azkarateren alabek jasoko dute lehendabizikoa, Mari Carmenek eta Mari Jose, eta Manuel Domínguezek emango die oroigarria. Juan Jose Arozenaren emaztea dugu gure artean, Gloria, eta berari Miguel Oruzagastik emango dio goraigarria. Eta Tomas Salabaren kasuan, bi seme etorri dira, Pablo eta Francisco eta Luis Mari Arrietak emakotien.